Ernest, Musi eta Baz hiru gazte dira. Frankotiratzaile baten bila dabiltza eta horretarako hark utzitako urratsak jarraitzen dituzte. Gazteak frankotiratzaileak bilatzen ari ziren bitartean haien adineko neskato bat ezagutu zuten. Aifa izenekoa. Birs, Aifaz maitemintzen da. Baina investigazioekin aurrera egiteko, Aifa alde batera utzi egin behar du bere herria salbatzeko. Gazteak adostu zuten bezala, frankotiratzailearen bila jarraitzen dute. Frankotiratzailea aurkituko aldute, salbu geratuko dira.